ama? Bueno, venga, kontuz ibili eta kontuz mutilekin, Bai, ama, hombre, Ez eronik ez dakarteta, Zintzo ibiliko naiz, hombre, ama, lasai. Bueno, ez da pentsatu ere bakarriko etortzea, Ez, aizerekin etorriko naiz, ama. Venga, gure. Musu bat. Ondo pasa, venga. Bueno, agur. Agur ondo izan. Bano, ama. Bueno, ondo pasa eta gutxi gazta Bai, ama, maitia. lasai, agur. Bueno, aita agur. Itxer pizkatxo bat mesedez. Kontu zibili. Ondo izan, eta gogoratu, ez da ezetz,